ateratzen ikasten dugu, 3. mailakoa gara eta noten kompetibitateari buruz hitz egingo dugu. Nahiko nota txarrak ateratzen ditut, baina, bueno. Klasean orokorrean oso nota txarrak ateratzen ditu, eta 3 penko, normala da. Ni ikasi nahi dut nire txako, gero etorkizunean lagun bat izateko, eta baina ere gurasoek bronka ez botatzeko esfortzu bat egiten dut. Guztiok badakigu nor zein den enpresa batek kontratatzen duena, ez? Gehien bat hori nota hoberen ateratzen duena, ez? Ni nahi dut albaitaritza ikasi, baina nire ustez oso zaila da, eta ez nahi zailagatuko nire ustez. Gehien ikasten duenari askotan enpoio fama jartzen diogu. Nik uste paso egin behar duela. Niri askotan enpoioa deitu didate eta amorrua ematen dit eta sentitzen naiz ez dakit, despreziatuta edo. Baina ere pentsatzen dut ni nota ona atera dudala eta enpoioa ditzen didana ez duela nota hori ateratzen eta orduan da nola txintxatzen dudala. Badago jende hori oso onak ateratzen dituena eta nik ez ditut nota onak ateratzen. Orduan sentitzen naiz txikiagoa edo ez naizela beste baino berdin, ezakit. Sentitzen naiz inferior edo... Hori, pentsatzen duzula zertarako zula balio. Pentsatzen duzula besteak zu baina azkarrago direla. Hori gertatzen da. Batzuk ez dira esforzatzen eta nota altuak ateratzen dute edo esaten dute ez direla esforzatzen eta hori kabratzen zait, ze zurra da. Ez ikasi ez, baina nik ez naiz egoten 2 ordu ikasten. Egongo banintza 2 ordu ikasten, egongo edukiko nuen 10 guztian. Ez dago etekinik edo ez dago fruturik ez baduzu lanik egiten. Eta batzuek esaten duten hori, ez direla esfortzatu edo ez direla saiatu eta orduan nota onak ateratzen dituztela gezurra da. Guztiok izan gara ikasleak eta orduan bapite engainatzen ditugu aldamenekoak. Batzuk ateratzen dute adibidez 8 bat, 9 eta esaten dute ¿Solo saca eso? Bueno, ¿qué te crees? ¿Que los demás somos menos? Es que ateratzen dute nota altuak eta gurekin konparatuta dira diferentzia altua. Notak neurri baten ere badira batzuentzat oso onak, haiek egiten duten lanaren nolabait islada da, neurri berean ere badaneko frustrantea, bai? Eta orduan ikasleengan edo baita ere sortarazten du olako, ez dakit, ez gauza, inutil, olako sensazio batzuk, ez? Ez dut txuletagirik erabiltzen. Ez, igual behin edo bitan, baina normalan ez. Beti idazten duzu garrantzitsuena, edo mailaren azpian, edo gauza takiletan eta hori. Baina normalan ez dugu ateratzen zen eta dakizu. Klasean egoten basa dakizu memoriaz, ja, guztia. Txuleta asko dauzkasunean, esaten duzu aterako dituzula eta dena, baina gero ez ditu ateratzen da, jende jakiteko asko ikasi duzula. Txuleta erabiltzen dutenak, nota bai ateratzen badute izan da azkarragoak direlako. Hori da ni baino azkarragoa izan dela. Hobeto da nota gehiago ateratzea azterketan. Horrengoan nik egingo dut, eta nik ere. Egin ditut txuletak sortea izan du, ez diote harrapatu eta nota hobe atera du. Ez zait ondo iruditzen besteak txuleta bat ateratzea eta gainditzea 10 batekin, 9 batekin, eta nik borraspatu batekin ez gainditzea. Dauka merito handiagoa 7 edo 8 ateratzea txuletarik gabe. Eta azkenean hemen ez gaude, ez tontoak ez listoak, ez? Azken finan behar duguna da denbora gehiago, arlo batean edo bestean.